Nola erabili gure itsasontzi jokoa? Itsasontzi jokoa erabiltzeko adibide batzuk ikusiko ditugu honako saioan. Une honetan euskadi.eus webunean gaude, Euskal Administrazioetako atarian. Hemendik, izapide ugari egin daitezke elektronikoki. Demagun diru laguntza publiko bat eskatzeko, izapide administratibo bat hastea behar dugula. Lehenik eta behin, tramiteen atalean diru laguntzak bilatuko ditugu. Diru laguntzen zerrenda bat azalduko zaigu. Konprobatu ezazu diru laguntza jakin horrek kanal elektronikorako aukera duen. Horrek esan nahi du tramitea elektronikoki egin daitekeela. Botoi egokiei emanez, itsasontzi jokoa eskatzen duen orrialde batera iritsiko gara. Erreferentzi zenbakia sartu, pasahitza eta koordenadak. Hori lortuta, diru laguntza eskatzeko izapide elektronikoarekin hasiko ginateke. Osakietzako webunean ere itsasontzi jokoa erabili dezakegu, zehazki gure osasun karpeta begiratzeko. Hemendik zure osasun informazioa begiratu ahal izango duzu modu seguruan eta konfidentzialean. Txostenak, medikazioa, hurrengo hitzorduak. Osasun karpetara sartu botoian klikatu. Eta ondoren, itsasontzi jokoaren datuak sartu itzazu. Oraingo honetan etxebideko webunean gaude, etxebizitzaren euskal zerbitzuan. Hemen gure etxebizitzaren eskaeraren inguruko datuak kontsultatu ditzakegu, baldin eta zerbitzuan altamanda baldin bagaude. Kontsultatu botoian sakatu eta berriro itsasontzi jokoaren datuak sartu itzazu. Azkenik Metapostako webunean gaude, interneteko postontzi eta dokumentu gordeiluan alegia. Gure fakturak, nominak, frogagiriak, jaso eta gordetzeko, erabateko segurtasunez eta balio legalarekin. Itsasontzi jokoak erabiliz, Metapostara sartzeko aukera dugu. Ziurtagiri digitalekin delako botoian sakatu, eta ondoren itsasontzi jokoarekin sartu. Gure datuak sartzen hasiko gara. Ikusten duzuen moduan, errasak diren urrats batzuk emanez, Metapostan sartuko gara. Inolako softwarerik ezta txartelik erabili gabe. Beno, hauxe izan da guztia. Espero dugu itsasontzi jokoen inguruko bideo hauek lagungarri izatea ziurtagiri elektronikoa duen zerbitzu hau erabili ahal izateko. Hurrengora arte ondo izan. Gero arte.